Bueno, komentatzen dizuet nola sortu engranai bat eta nola editatu dezakegun nahi dugun neurritan jartzeko. Bueno, lehenengo ingotena da, irikiko dut dokumentu berri bat, baino irikiko dut ensamblaje. Eta itxiko dut empezar ensamblaje hau, X imanez, eta jongo naiz toolboxea. Toolboxen barrun, aukeratuko dugu toolbox, din, eta dinen barrun aukeran daukezu bertan transmisión de potencia eta engranajes. Engranajesen barrun hartuko dugu engranaje recto eta arrastratuz ekartzen dut pantailara engranajea. Behin ekarri dugunen, aukeratuko dugu modulua, modulua planon neurtu beharko dugu zein dan, eta gutxi gora bera, adibidez leke biko bat. Aukeratutakon modulua, definitu beharko dugu hortz kopurua. Hortz kopurua zehazteko, atea beharko dugu diametro primitibotik. Bueno, suposatuz badakigula, aukeratzen dut hortz kopurua, adibidez, 30. Agero, angulo de presión, aukeran daukegu 14,5 edo 20. 20ko aukeratuko dugu, eta ondoren antxura de kara izango dela hortzan zabalera zenbateko dan. Hemen aukeratzen dugu behar deguna, eta adibidez jartzen dut 14. Ondoren, tipo de kubo, printzipioz izango da tipo A, baino aukeratzen baduzue tipo B, ikusiko duzue atetzen dola albo batera zilindrotxo bat. Horren hemen definitu beharko nuke diametro de kubo eta bar. Bueno, printzipioz aukeratzen tipo A, dala kubo gabe. Eta ondoren aukeratuko dut diametro nominal del eje, diametro del eje nominal. Izango dela erdiko zulo horren ardatza sartuko den zuloan diametroa. Uzten dut 21, eta ondoren txabeta aukeratu beharko nuke, txabetantzako ranura. Hemen dauzko aukera pare bat, printzipioz kuadro 1. Mostrar dientes, bueno, ikusten zuen, 30 aukera dugu, eta printzipioz horrelexe. Bukatu dut, horren bukatzeko, emango dut aceptar, eta lortuko dugu behar dugun engranaia. Berrez beste bat sartu nahi bali madet, klikatu, behar dugun tokein, eta aurrea. Bestela, eman X-ai izteko, eta badaukegu engranai bat. Hau, egingo duguna da, gordeko dugu pieza bezala. Horren, egingo detena da, etorriko naiz onutza, eta hemen eskubiko botoia, abrir pieza. Eta pasatzen gea, bueno, aceptar, eta pasatzen gea ikusten duzue pieza modulora. Hemen aukera daukigu operazio guzti hauek editatzeko aukera. Adibidez, txabeta ranura indegu, baino ez dugu zehaztu zen neurri zeuzken. Horrenik zehaztu nahi dut zen neurritako ranura da nau. Horren etorriko nez bilatuko dut operazio hori, kasun dala hemengo hause, eta hemengo jutena da editar croquis. Editar croquis. Eta hemen azantzaio, zabaleran 6 eta altueran 12,8. Altuera editatu alizateko ikusten dugu hemen azaltzen da ekuazio bat. Horren, hemen ekuazio ez badegu borratzen ezin eta altura hau aldatu. Horren, 12,8 altuera aldatu alizateko, lehenengo eguna da aukeratukota, eskubiko botoia, este dartu, eskubiko botoia eta editar ecuación. Editar ecuación azalduko zaio formula guzti hau, horren ingoetena dena selekzionatu eta borratu. Eta aceptar. Aceptar, berriz. Bueno, azalduko zaio hau, no vuelvo a mostrar. Eta bai, azaltzen da 12,8, baino ekuazio gabe. Horren, kotan gainen klikatzen badegu,
mezu hauek, emango ditu aceptar, jarrezak eta adibidez altura honi ditela 14. Altura 14, eta uzten dit editatzen. Eta zabaleran, 6 partez, jartzen dut 8 adibidez. Salir krokiz, eta badukegu gu nahi deun formako ranura. Orduan, edozein operazio egin dezakegu editar krokiz, baina ikusten bezu, ekuazio bat azaltzen bali da, behar duguna kota selekzionatu, eskubiko botoia, editar ekuazion, eta ekuazio ezabatu. Borratu formula azaltzen den hemen, aceptar, mezu egitenak aceptar, eta orain aldatu ezaket. Horren esaten diametroa, doble klik, eta jartzaket 30. Haundi xamarra indet, eta errore bat ematen dit, baina, aukera daukigu baita ere, emango dut deshacer, zuloa lehen bezala usteko, eta salir krokiz. Aukera dugu baita ere, operazioak gehitzeko, destruir, salinte, eta edozein operazio gehitu ezakegu. Bukatzeko ingoetena artxibo, guardar como, eta guardeko pieza bezala, nire egiten, edo beharreten lekun. Engranaia, gorrotzen dut, bai ez izango diot, eta horrela sortu dezakegu engranaia. Hau, planora pasan nahi bali madet, betikoa nuevo, crear plano, plantilla aceptar, aukeratuko dugu formatua, hau xibera, hemen sartuko dugu Vista hause, eta engo detena da aceptar, eta engo duguna da berdezinotik ebaki bat. Vista sekzion, ebakiko dut erditik, eta aukera ematen dugu barrungo zuloak ikusteko, hortza zendan ikusteko, eta bar. Eta faltako litzaikuna da taula bat osatzea engranaien datukin. Pasoa, hortz kopurua, hortzen altura, eta bar. Bukatzeko itxi, gorde beharko nuke, gorde bai, eta gordetzen tortxe, guardar. Holaxe bukatuko nuke.